danoi, ni Maria Iniget Heredia naiz, Arabako mendialdeko ingurumen teknikaria, eta bideo hau bidaltzen dizuet gure proiektua azaltzeko. Guk gaur hemen hitz egingo dugu gure eskualdean bihondakinen inguruan egiten ari garen proiektuen inguruan. Hasteko esango dizuet, Arabako mendialdeko kuadrillak 6 udalerri dituela, Arraia Maestu, Bernedo Kanpezu, Lagran, Urizaharra eta Arana. 2022an 3.100 biztanle inguru zituen, eta eskualde honek dispertzio handia daukala. Hau da, 60-70 kilometroko dispertzioa dauka. Orduan, herri txikiak dira dakizuenez, eta gainera oso dispertzioak. Batetik bestera distantzia luzeak daude. Izkiko parke naturala erdi-erdian daukagu, eta hondakinen harira daukagun sistema ere konplexua da, ze beste probintzia eta beste erkidegoekin hitzarmenak ditugu bilketa eta kudeaketa egiteko. Trebiñu eta Nafarroa tartean daudelako. Hasteko nik hitz egingo dizuet guk ditugun bihondakinen proiektuen inguruan. 3 ardatz ditugu, lehenengoa da auzo konposta, bigarrena etxe konposta eta hirugarrena da konpostaje komunitarioa eskoletan. Orduan, lehenengoarekin hasita, konpostaje komunitarioa eta oso konposta 2018an hasi ziren proiektu honekin, eta 6 konpostaje gune ezarri ziren udalerri bakoitzean. Hau da, udalerri bakoitzean konpostaje gune bat. Lehenengo instalazioak jarri ziren, eta gerora formazioak eta proiektua abian jarri zen. Orduan, lehenengo momentuan partaidetza nahiko altua zen konpostaje ungune guztietan, baina denbora pasa ahala, jendearen parte hartze horrek bera egin zuen. Eta gaur egun 4 konpostaje gune jarraitzen dute martxan, eta beste 2 itxi izan behar ziren. Lagran eta Urizaharra itxi izan behar genituen. Orduan, guk bere momentuan formazio bat egin genuen pertsona guztiekin, udalerri bakoitzean bat, eta formazio horretan materialak banatu ziren, eta azaldu zen nola egin behar zen, gerturatu ginen konpostaje guneetara, eta nola funtzionatuko genuen azaldu genuen. Momentu hartan, bolondrez modua erabaki genuen zela egokiena. Hau da, bakoitza joaten zen konpostaje gunera, eta botatzen zituen bihondakinak, eta mugitu, aireztatu, lan horiek guztiak beraiek egiten zituzten zuzenean. Denbora pasa ahala ikusi genuen hori etzela bidezkoa, eta urte bat pasa eta gero erabaki genuen azkenean azpikontratatzea, eta enpresa batek mantenimendu eta jarraipen lanak beraiek egitea. Eta aproposa ikusten dugu gaur egun horrela jarraitzea. Denbora pasa ahala ere konturatu ginen behar batzuk zeudela konpostaje guneetan, eta joan gara pixkanaka behar horiek betetzen eta konpontzen. Hau da, urpuntuak jartzen, edo egituratzailea hartzeko kasa eta guzti hori konpontzen, eta poliki joan gara konpostaje gune guztiak antolatzen eta otontzen. Guztira ditugu 156 pertsona parte hartzen, eta 40 inguruko kantitatea kudeatzen dugu, 40 tona, esan nahi dut, kudeatzen ditugu sistema honen bitartez.
Bigarren sistema edo bigarren ardatza izango litzateke konpostaje etxe konposta, eta sistema honekin bi kanpaina izan genituen. Lehenengoa izan zen 2009an, 19 markatu, eta 2021an. Guztira 100 familia ditugu, udalerri guztietan, eta 80 tona kudeatzen ditugu sistema honen bitartez. Kasu honetan ere, formazioak egin ziren, materialak banandu ziren, eta lehenengo momentuan egituratzailea banatzea pentsatu genuen zela egokia. Eta hortik aurrera ja, beraiek bilatu behar zutela bere egituratzailea. Denbora pasa hala ere ikasi dugu etxe konposta aurrera eramateko egituratzailea beharrezkoa dela, eta erabiltzaile batzuei zaila egiten zaiela egituratzaile hori bilatzen. Orduan, pentsatzen ari gara beste formula bat, egituratzaile hori kuadrillak zuzenean banatzeko. 2021an jarraipen kanpaina bat egin zen 2019ko parte hartzaile guztiekin, jakiteko zenbatekoa zen portzentajea, hau da, zenbat pertsonek jarraitzen zuten konpostatzen sistema honekin, eta egia esan, askok atzera bota zutela. Eta pentsatzen dugu hurrengo urtean ere, edo urte amaieran egingo dugula beste